Venga, agur, eskerrik asko Elizondo! Bai, abesti sexuala, mugimendu sexualak. Nola, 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 non jarri nao! Ikusten, bere gorputz bero nola mugitzen den, bekatu giroa inguruan dantzatzen, katu beke horiek bere menpe utzi naute. Prest nago, bat-batean, nigana dator, bere begietan izugeria dago, sentitzen du, eta gozo beltza. Gozo beltza, Bere bularrek ez dira gelditzen, katu beki horiek bere menpe utzi nauten, arroza beltzek arantzak dituzte, hakentarteko enfermoa nabaritzen. Prest nago, bat-batean, adore, bere begietan izukeria dago, sentitzen du, azaleon, bere kagosa eta oso beltza. Orain kazkezu, zuekin! Haupa, eskerrik asko!